Zergatik ikasi euskera, zergatik merezi du zure ustez? Bueno, niretzat bizi osoa da euskera. Ni euskeraz bizi izan naiz, nire aktibidadea, nire sorkuntza euskeraz egiten dut, nire mundua euskerazkoa da oroar. Orduan, zergatik nik esango nizuke ni euskera gabe ez nintzatekela existituko, nola esan da, ez? Niretzat ezinbestekoa da. Baina, ulertzen dut beste jende batentzat, jakina, ulertzen dut ez obioa da beste jende batentzat, bigarren, hirugarren, laugarren hizkuntza dela, ez? Zergatik ikasi, Euskal Herria uste dut bere osotasunean tridimensional ikusteko modu bakarra dela, ez? Bere sakontasunean, bere nabardurekin, bere jardun propioekin, bersogintza da horren adibidea, ez da? Bersoak ulertzeko euskeraz jakin beharra dago, ez? Eta giro hori konpartitzeko, eta mundu referentzial hori, eta horrek dakarkizun, sentimentu, bizipen, eta abarrak, ez? Orduan, esango nuke, herri hau bere benetan ezagutzeko, eta bere dimensio guztietan ezagutzeko ezinbestekoa dela euskeraz jakitea.